ikasturtea hasia da, eta gu ere hasiko gara. Nire eskuinaldean, Laia. Laia, eta ezkerraldean, Elder. Fruta handia da, berdea kanpotik eta gorria barrutik. A. Meloia. B. Sandia. C. Kalabaza. Sandia. Laiak esaten du sandia. Gustoko alduzu sandia? Bai. Bai. Ala izangote da, bai? Bai, alaxe da sandia, oso ongi, Laia. Elder, artista. Arakinak, haragia ematen badigu, zer egiten du astronomoak? A. Opel Astrak saldu. B. Astroetan nomo edo iratxoak aurkitu. Eta C. Izarrak aztertu. A. Opel Astrak saldu. Bai. Ez! Izarrak aztertzen ditu. Izarrak aztertzen ditu. Nola erretzen da oilasko bat zurik gabe? A. Sopletearekin. B. Erregailuarekin. Eta C. Labean. De labean. C. Labean. Oilaskoa gustoko duzu? Bai. Bai. Oilasko errea, oilasko prejitua ze goxua. Ale izangote da? Labean, oso ongi! Labean, oso ongi! Lentejak burni asko omen dute. Beraz, lentejak jan ondoren, iman bat jartzen baduzu tripan ondoan, imana pegatu daiteke? A. Bai. B. Ez. C. Batzutan. B. Ez. B. Ez. Lentejak burni asko dauka, kuidau. Baina Elderrek esaten du imanak ez dela pegatzen. Hala izangote da. Ez da pegatzen, oso ongi, Elder. Zein pertsonaia da txikia, urdina eta basoan bizi da? A. Pitufoa. B. Txano Gorritxo. C. Winnie the Pooh. A. Pitufoa. A. Pitufoa. Bai, hala da, oso ongi. Denak asmatzen dituzu, oso ongi pitufoa. Zer pisatzen du gehiago? Kilo bat makarroi edo lenteja kilo bat? A. Makarroiak. B. Lentejak. C. Berdin pisatzen dute. A. Makarroiak. A. Makarroiak. Makarroi kilo batek, lenteja kilo bat baino gehiago pisatzen du. Ez. Nola da orduan? B. Lentejak. Dudak ditu, makarroiak eta lentejakin Elderrek. Zein izangote da, makarroiak edo lentejak? Ez, berdin pisatzen dute. Claro, kilo bat makarroi, kilo bat lenteja, berdin pisatzen dute, Elder. Aluita naiz. Begira zer dudan hemen. Zuentzako jakintasunaren domina. Zorionak, congratulation. Jarri hor, oso ongi jarri hor, oso ongi. Jarri, oso ongi moldatu zate. Horrek, beste opari bat izango du. Zazpi txalo. Vale.